Kaixo, hau Sukal Herrian saioa da, eta aurkezpenaren lehen zatian gaude, bai, lehen zatian, listo. Eta hau, Sukal Herrian saioaren bigarren zatiaren aurkezpena da, bai, bigarren zatiaren aurkezpena, listo. Aurkezpenak bi zatitan egin daitezke, nobelenak adibidez, bat, bi, hiru zati, telesaienak, bat, bi, 10 zati, eta diskak ere bai. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Pablo Zurutuza. Ongi etorri jauna, zer moduz? Ondo, eta zu? Dena ongi, ezin jo irekin hemen, mugan taldeko kidetako bat, ezta? Bai, gala da. Bueno, lehenengo zatia, indegu, aurkezpena. Guain, Joseba, aurrea. Ramon, pizkataleago, bazetorketa. Joseba, zer moduz? Ondo. Ongi etorri? Bai. Aurrekoan Ander, rekarri guan, ze? Ander ekarri genuen, bai. Bankilloen utzi zuen, Bueno, baingo, a ver, pizkatalea da, no? Bai, Teknika hobea dakar. Teknika hobea. Bueno, ik zeiten dek grupon, zetokatzek? Nik bajoa jotzen. Bajoa jotzen dek. Bueno, lagunak, bigarren zatia lehin dadakau, eta ikusiko zuen. Eundoko paella ingo dugu, bueno, paellez, fideua ingo dugu, ikusiko zuen, eta aldi berian, kontatuko dugu zuen, nola indezuen, zuen diska bizatitan. Ados? Ados. Adi lagunak, eundoko saioa da tarreta. Bueno, bikote eta lagunak, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa biliko gehan, paella ditzaz, paella ontzila da. Baina paellera hontan gaurkoan fideo batako ditugu orduan fideoa prestatuko dugu, bale? Untxian egingo dugu, eta egingo duguna da, lehen da bizi untxia moztu, gatza eta piperra bota, bertan prejitu, bertatik atea, eta barazki goxatuko ditugu. Bai, piperra, baratzuria eta orburuak ondo goxatu, eta behin ondo goxatuta da honean, botako dugu untxia bertara, eta aberaztuko dugu. Eskaiakin, txorixeroakin, piperrautzakin, eta azafraiakin. Behin, azafraia botatzen deunean, ondo aberaztuta dagoa dena, botako ditugu fideuak, prejitu txiki bat eman, pixka kurruskari gehiatu behar du, gero hobeto gelditzen dira. Gero, botako dugu salda, atzan puntua, eta bukatuko da hementxe, arrozak 20 minutu iraute egiten, fideua gutxio, 15 minutuen listo dutea. Vale? Hemen ingo deuna da, hauek ere bai hidratatzen jarri behar dugu, bale? Uretan beratzen jarriko ditugu, behin beratuta honean, mami jateako dugu, mami hori aprobetxatu, eta puntu erran baten dugu gaurko gure fideuai. Hemen ingo deuna da, baratzuri honekin, alioli bat prestatu. Alioli ja, batzu ja, freskoan botatzen badeu, pikanti ateatzea benetakoa. Baina, egozi txiki bat ematen badio uretan, horrekin ningo deukero aliolia, eta orduan lasaiago ateako da. Batzutan pikantia hobetu izatea, gara ez da inbeste jaten, Baina, ingo dugu gaur beste erabatea, beste pikantia inizan dugu, gaur ingo dugu egozita eta hola lasaiago atekoa. Eta hemen dazkaun horburu hauek, ingo dituguna da, lehen da biziko geruzak endu, txortenak endu, xerratan moztu, irineti pasa, prejitu, eta gainean apaingarri bezala jarriko ditugu kurruskari batzu. Ados? Bueno, hau esan da. Ni hasiko naiz, untxia txikitzen, pusketetanin eta prejitzen, eta beste alde hemen berko dugu. Beitu, baratzi durila bidazkau, horreako berko ditugu 6-8 ale zuritu eta egozita, eta honeako beste 4 pikatuta. Orduan, bitako batek buru guztia zuritu, garbitu eta erdiak egozi eta beste erdia prejitzen jarriko ditugu. Gio ingo deuna da hemen, ni hause iten jungo naiz, behitu hemen, piperra hauek, ondo beratzeko, inberrizatea, txustarra atea, zatean nola ura erresago sartzea barroaino, eta beratzen jarriko ditugu uretan, bale? Venga, oire kontu, eta esan bezala, nik untxiak inaziko naiz. Bueno, bikote, hemen ibilea gora eta bera, lehenengo zatila, bigarrengo zatila,
diska bakarra da, baino bi zatitan banatuta dago, ezta? Bai. Kontatu pixka ze topatuko dugun barruan. Marketing ideia ez da honena, argita garbi, gero ulertzeko zaila da. Bueno, baina desberdina jendia. Originala. Originala, bida. Bueno, 10 kantu ditugu, baina 5 dira oso lasaiak eta 5 nahiko azkarragok. Vale. Eta bueno, zaila zan gero disko bakar baten sartzea hori, ez? Kanbio asko zeon kantatetik bestea, orduan ningen hona zan bizatitan atea. Bat otxaian, da beste bat oain apirian. Osea, aldi berian etzen duten plazaratu orduan. Hori da, ez. Lehenengo 5 eta gero ja apirian beste 5. Hori da. Zer desberdintasun, ze badia hain desberdinak? Hasiera baten elkartu ginean estudiora, hori, iritsi ginean abesti sorta batekin, eta hori, ikusi genuen genitula erdia, zirela oso mantxoak eta oso geldoak, eta beste erdia zirela guztiz kontrakoa. Orduan, saiatu ginean hor, puntu batean, erdi bide bat bilatzen, badenak zentzu bat izan zezan erdi bide hortan, azkarragoak zianak geisten eta mantxoagoak zianak pixkat azkartzen, edo intentsitate aldetik, eta azkenan erabaki genuen, hobeagoa zala guztiz banatzea. Mantendu, eta komplejurik gabe batzuk tratatzea lasai bezala eta lasai atope, eta beste guztiak, beste martxa hortan, baino konbentzituta horrekin. Zuen kantuak beti ukidu lasai puntu hori, ez da? Lehenoko diskaketa ere, ez da? Bai. Guain zen, norbait kaineroago intzeate, edo... Bueno, nik uste izan diala urte desente, horreko diskoakin kontzertuak eta jotzen, eta kontzertutan bai geha, diskotan gana baino kainerogok. Orduan, hartu diogu bizi pixkatorri, eta ja kanta berrietan nabaritu da hori. Eta, bueno, berdin identifikatua sentitu duzate, bai lasaiagoakin, eta lasai horiek pixka puntu kaineroagoa ematen diozue holtza gainai otezaten dian, edo... Hori da, bueno, azkenean segun ze kanta, gero batzuk zaila dena, edo igual bakarrik aretoetan joketzekoak direnak, edo teatrotan dalaz, igual zein jai batzordekin ez, ez duzu herriko festa batzutan hori joko ez, baina, bueno, lortu dugun honekin da ukitzea bi repertorio. Bat jaietan eta jotzeko, eta beste bat teatrotan. Vale. Eta bai banatzen dituzue, osea, baina gero igual jendia zuen entzutea jutek, eta lasai horiek nahi zigentzun, eta aldean zizere bai, ez da? Hoi da. Bai, azkenean, badaude kanta batzuk beti eskatzen dizkizutenak, eta naiz lasai izan, mundu guztiak gustatzen baldin bazaio, oso barda eta jendea gustatzen zaio. Baina hori, nik uste bain ja kontzertutan, junbar gehala neurtzen zesartu nun, eta pixkator. Vale, hor, geho, kanta, lasaiak, eukitzia daka letra gogorra, ez da? Hori bai. Edo kanta indartxu batek igual letra pixka atola... Bai, hombre, gu beti gara pixka atola oso intimistak eta letretan, eta bueno, bai dira pixka oso personalak, eta... Baina, bueno, nik uste gero, lehen hasieran bai igual egiten genituela letra raro xeago batzuk, ez? Edo zaiagoak zirenak ulertzeko. Eta hain bai gaude, pozik pixkat, jasi geha... Gozak txukunago egiten, ulertzen oso ondo, ez? Hau, sukaldatzen bezala, dena ikasten da, urteekin, eta... Zaten bezat, la sencillez al éxito, ez da? Bueno, ikutu berezik ematen, baina bai. Ulerkorra izatea eta daztatzia ondo gauzak eta gozatzia, ez da? Aserre gaudenen aserre, triste beren triste, eta pozik denen, pozik. Azkenen kantu bakoitza tokatzen dena. Vale, eta moldatzeko garaian, berdinak ibili izaten moldatzen, edo bai beste taldekin bat sartu da bertan da harrek pixkat ikutuko gogorrago eman dio, edo... Hartu genuen produktore bat, Xabier Kizia, bera lesakarra, beran bizide, baina lesakarra da. Bera izan zen separatzeko ideia, guk eraman genizkion kantu batzuk, eta berak esaten zigon, ostra, nik uste kantu hau mantxogo imar degula, edo hau kainerogo, edo askotan igual ere, ostia, kantu ontatik bakarrik saldi hau da ona. Bai, Beste guztia, berregi imar dezue. Eta asko mareatu izue, o utzi zeate mareatzen, utzi zeate. Azkenean berak daka musika ikusteko beste ikuspuntu bat, beste kontzeptu bat. Eta hori transmititzen saiatu da, eta lortu dut. Azkenean, lortu duna da, guera matea beste toki batera, igual bera gabez genula ingo, eta hori. Egin dugun diska, bera gabe segurazkiz genuen ingo, eta oso eskatutu gaude. Diska lasaiakin hasten da, fortean bukatzen da, edo fortea hastea eta gero ja patxada bukatzen da. Lasaiakin hasten da, eta gero fortea, bai. Bikain. Desberdintasun hori asko nabaritzea? Zenbat kantu dia gogorra, zenbat dia leunagoak, nola? 5 leunagoak, lehenengo jarraian, eta gero beste 5. Azkenean guk, esate, lehen komentatzen genuen zurekin, ez? CD bakarra indeu, orduan lehenengo zatian, lehenengo 5 joz, eta gero ja, ondorengo kainera. Baina nabaritzen da argita garbi, bai, lasai. Bai. Eta nola nabarmentzea hor adibidez? Instrumentu desberdinen basartzea, palanka ematen jozu gitarran eta guztiz aldatzen da, edo nola? Distorsioak akatokian dia, hor, de repente, nik orten lehenengo aldiz horrezio gitarra elektriko bat ere, ja eskatu zeatenak, eta bueno, pasatzea bizkat kanta lasaietatik, hori distorsioak eukitzera, nik ere abesteko moduan ere asko nabaritzen da, ez? Baita, batez ere igual lasaiak diala askoz biluziagoak. Bai, gauza gutxiago daude. Hori da.
orokorren hori Eta da. denak gaude a tope. Bateria Anderre jotzen du fuertego, Marcosek gitarran elektrikan distorsia saltzen du, eta nik ere garrasi. Orduan, bueno. Gora etortez eta Oida, alegia. oida, Gora bai, etortez bai, eta. Pixka puntu hori bai behartzen duten, esan pixka pixka sartu, ose. Bai, pixka bai. Azkenean, bueno, zaila da ere urtek, gure hirugarren diskoa da, orduan ez errepikatzea eta ez eukitzea, ez? Ja egin ditugun kantu batzuk, ez ditugu berri zein, nahi, orduan, bueno, gauza berriak bilatzen. Bikain. Geo, jendiek zeskatzen dizue gehiago. Jendia ja, zuei intzutea jutenean beti baiko izuela 6 puntxu hori ez da, azte zaten nian horre burra ematez, hauek, ze gertatu zaila, hauei. Nik uste jendeak gaitula lasaiagotzat geanaga baino, gero. Bai, ez da? Gero gure kontzertuaz dain, bueno, hori, pues, segun zabesti eman dezak itxura hori, baina gero kontzertuan nik uste jendeai harrita iten diola, onera, ba hori. Kaina gehiago emati dugula kontzertuai. Oso, no, garbitza horren. Oida, betu gauza tingo jo, horre inkenduko jok, burua aukenduko jok, pepita kenduko eskiok, eta gero fin ibiliko dituko ez, zuritu ingoek. Perfecto. Vale? Azala kenduko zo, ni piperretiak inuzte nahiko izango daula. Bai. Eta hemen indeuna da, sartu txorixeruak barroa, iteana da, irekin bat eman, eta behin irekiteunean ja, kanpon usten dugu, ez dira egozi bihar. Ja. Baizik eta bero puntu bat eman, utzi, eta horro 21 minutu usten dira, eta gero ja berotzen dianean, mamila ateatzea eta mamila botako dugu bertara, bale? Beste, kasula txiki bate bai jarrikoet, zatikan jarriko dituzuna da, betu, barroa botatzeko horiek baino nahiko pregitzeko, gainuntzekoak honea bota eta egozin goitugu, bale? Hone botako zuen niguen gatza eta piperra, eta pregitzen hasiko noko hauek bai. Bueno, eta diska hau. Jarraien entzutekoa da? Ba hor... Egun baten aurrenengo bostak entzun behar ditu eta aurrengo egunean kaineru hona honian gainuntzeko lagoa. Hasiera baten pixkati juntzan hortik hori, ba, kaleratu ditugunez 2 hilabeteko tarteakin, pixkatasmoa zan hori, ba, lehenengo gaina hori, martxoan pixkatola lasaia euriakin, eta gero ja pirilan, ba, udara iristen dela martxa. Baina hori, gero bai uki genuen bat diska egiterakoan, hori diska bakarra dela uki genuen tentazioa egiteko, saiatuko gaur den bat bilatzen pixkat nazten eta, baina, momentuz gelditu da kontzeptua separatu hori. Entzuteko jarraian, entzut daitezke seguro, baina bizatiak separatuta. Bost kantu jarraian entzun daitezke eta beste bost jarraian. Zentzua dakate beraien artean, bestela, edo trista zaudenean kainero egi izango da, edo kaina nahi osunean deprimituko zer pixkat. Eta hor, adibidez, bai, nik esaten dira, guk etxen bezala, guan nahiakea, karta prestatu behar dugu, eta bate bai nahi ditu, porru xalda xoa bat, bestia batzu isopa baino potentziakin, beste batek nahi izaten dugu pikante gehiokin, bestia gutxiokin, nola moldatu zeateo, nola izan da karlan hori. Zenekin berri izan duen, gogorra nahizunak pixka lasaitu beste egiteko, antziz, edo... Nik uste beti uki dugula ez, disko bakoitzean, azkenean gu diskotara iristera 10-15 kantakin edo, eta erabaki bardia 8, 10, bueno, azkenean batzuk edo danak ez dira sartzen. Karo. Eta orduan, beti izaten da, problema batzuk nahi dute gehiago kainero, besteok nahi igual lasaio, eta modu honek bai eman digu gainera hori ere, ez? Kainero nahi zutenek, hau zuten kriston kaina sartu kantu batzutan, eta lasai nahi zutenek, hau zuten... Danontzako tartia hotea alegia, ez da? Claro, hori da. Ondo. Bueno, egia esan guri ere jatetxen gertatzen zaigu olakoak, Baina azkenean bat, danetik pixka sartzen dugu, baina zaten duzun bezala. Iristea sasoia, produktu mordoa dago, baina ezin da, dana kartan sartu. Dana sartezu eta gero segertatzea, dana ezin dula. Gero guri esan... Fresko eta ona egon. Esan izan digute musika taldeetan demokraziak ez dula funtzionatzen. Bai, Momentuz demokraziak insaiatzen geha. Behaienak izango dira, behaienak. Igual replantatu beharko dugu, punteren baten. Bueno, launak hementxe, untxia pregitzen jarri dugu, piperrak emartxan, batzu ja segituen egosten jarriko ditugu, eta bitartian jungo geha, alondegia jatetxea. Ikusiko zuen. Danetik daka, eta pulamentua ginen. Kaixo, Joseba, ni Andoni naiz eta hemen nago Antonio nere lankidearekin. Alondegia tabernan Tolosan. Gaur errezeta bat prestatuko dizuegu. Zatoz gurekin. Alondegia taberna 2011 urtean sortu zen, eta markada bat 12 urte egon zan modu batea irekita, da, 2023an indar berriturik etorri ginen, beste pertsona batzuk lan egiteko intentzio da gogorekin, da, berpiztu ezela eginda, ezta?
Alondiga izena dauka, Alondiga plazan dagoelako, eta Alondiga plaza izena dauka, guain da undaka urte, ganau, berdura, eta dana truke guztik hemen deikentzien, da plaza Alondiga deitzen zitzaion, eta hori eta gure izenare Alondegira taberna jarri genion. Ikusten dezen bezala, taberna oso handia eta luzea da, eta pintxo desente eukitzen ditugu egunerokotasunean, eta gero ostebukaera ostegunetik hasita bi karta dauzkagu, ezta? Han jangela bezala erdibituta daukagu taberna, da alde batean karta besterik ez da ematen, eta beste aldean ematen ditugu errazioak, bokadillo berezi xamarrak, entxaladak, eta azken 6 hilabeteotan, jendearen profilia pixkat aldatu da, zerratio beste buelta txiki bat eman nahi izan genion razio kartari, modu askotako bokaio ezberdin, hamburguesak eta joera hori aprobetxatuz, eta perfil askotako jendea etortzen hasi da, oso kontentu gare arlo hortan. 8 bokaio ezberdin jola ditugu, 3 hamburguesa mota ezberdin. Bueno, saiatzen gara alik eta modu honenen, gauz ona ipintzen, eta materia prima oso ona eukitzen, eta alik eta prezio honenean. Eta orain, Antoniorekin batera, oraingo karta berrian jarriko dugun errezeta berri batekin joko dugu. Izena jarri diogu itxas entxalada. Piskat garaikoa udaberri aldera, piskat itxasoko entxalada erdi epel fresko batekin, karta berrian jartzeko intentzioarekin, hausiak aurkeztuko izugu. Eta entxalada hau Antoniok egingo du nerekin batera, zen nere eskuin bensoa da sukaldean, eta gainea batipat bera dago, ni bezain beste 20 sukaldean, eta pentsatzen dut, nik pauso bat alde batera eman, eta behari protagonismo pixkat usteko intentzioa daukatelako. Tipula pikatu eta goxatu eta gozatu egingo dugu, bai? Hori izango bai da ensaladaren oinarria. Lehen erretako piparra eta gozatutako tipularekin nasketa bat egin eta refritotxo bat egingo diogu. Entsalada hau sortu zen, entsalada epela ez gendun jarri nahi udaberri garaien, hotzare ez, eta nola udaberri inguru hortan, erdi epel, erdi hotz entsalada, eta itxaski gauzarekin bururatu zitzaigun, eta hala egin genuen. Eta tradizio handiko produktuak, beste era batera moldatuz, entsalada polit eta koloretsu bat osatzea. Eta montajea izango da, lehenik eta behin, ohe moduan izokia jarriko dugu. Izokiaren gainean nasketa jarri eta gero, itxaski guztiekin, lurrunean bere zuku guztiaz ateratzen saiatuko gera. Entsalada guztiari gainetik jartzeko intentziokin. Eta bukatuko dugu, txerri tomate batzuk eta zainzuri berde batzukin, salte hau txiki batin, eta painga berzela entsalada aldamenean jarriko genion. Eta horrela, gure itxas entsalada hemen prest egongo legoke. Entsalada hau etxen egiteko bai ematen do oso zaila, baina azkenen produktuak ondo eukita, ordu erdiko entsalada da. 4 pertsonantzako oso entsalada egokia eta erresa. Joseba, hau da gure gaurko platera. Dastatu edo probatu nahi baduzu, badakizu nun garen Alondegira tabernan Tolosan. Mila esker eta agur! Aupa kuadrilla eta gora entxalada hori, itxura eharra, izokinakin, gero itxaskikin, barazkikin, bezarka da hondi bat, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Guk hemen, behitu batzutxak egosten dazkau, hemen txorixerua, telebizamakizu magia egiten dugula eta hidratatuta dakau, eta jarraitu behar duguna da, nik hau emendikatakoet, barazki goxatuko ditugu, batzutxa piperra, eta horburu garbitzen hasiko naiz ni. Eta Joseba, adibes, honi mamila atea. Sekula atea aldio txorixeroen mamila. Bizkaitarrak ez gaituk eta, Bizkaitarrak hau bai iteia. Behitu, Ateatzei hau, irekitzei hau horrela, lehen da biziko urratza izaten da, pepita kentzia, bale? Suabe, pepita kentzeitugu, mamila kendu gabe, bale?
askotan horko urare ondo etortzea, zatekan pepita hau solte daude, baina ur horretan sarte ditu gorlera, txaka, eta ikusten nola uretan gelditzen dian, ez da? Vale, hau, lehen da biziko urratza, eta gero xoabe jun berdek. Zatekan bestela azala juten deke bai aurraka, orduan, xoabe jun, horrela, eta ikusten den nola horra azala gelditzean, eta mamillakin gehatzea ditu, bale? Bale, txorixeruan mamilla. Batzuk azalatan agotatzeu, baina nola fin ibiliko gaituken, azala eken dingo zio, bale? Iko txiki-txikin, tiretanin, da geho txiki-txiki, nik aguatea, eta bagoaz danakin txirrekin txarraka. Bueno, nola dator, udaberria, beti taldek udaberrin da udaran beti movimentok jo izatezu eta, ez da? Bai, guk egia da, musika pixkat ezberdinagoa eta egiten dugun ez beti danik, beti udazkenean, neguan, esan zago, inbeste diferentzia. Bai, negua arraro, udara arraro gertzen zain. Hori da, beti jotzen dugu, baina antzeko. Beti jotzen dugu konstante, bezala. Udazkenean asko jotzen dugu, eta bar... Orduan, bueno, udaberrian duki genuen kontzertu oso potente bat ola Donostin, gu gaina etxekoak Donostin, Bekain. Antzoki zarrean, eta oso ondo justan. Aurkezpena izan zanua, aurkezpena izan zanua. Eta hortik aurrea, Zaldibin egon ginean, maiatzan, eta oain ustaian, eta oain justu dain publikatuko dugu gaina daten kartela eta, baina, bueno, atea dia batzuk jaudara begira, gehien bat jarri dugu indarra abuztutik aurrea. Osea, iraietik aurrea. Iraietik aurrea. Hoi, da, udazkeneako. Abuztuan zehoz egongo da ere. Eta eskantzu pixkat ere. Bai, noski. Eta, bueno, martxan, pixkanak, beti martxan. Bikain. Bueno, eta ze gustatzen zaizu gehiago, hola, herriko jaietan, leku itxitan, hola, soinu aldetikan hobeto, ez dakiten, holtza hundik, txikik, taberna zulo baten. Ba, guztalantza hori, orain digan ere bakagu. Argitu bat. Azkenean hori, indegu dizka bat, erdi lasaia, erdi kaineroa, eta jodegu aurretik, hori jaietan jodegu areto itxietan, eta orain dikan gube bai, gure buruari ite dugu galdera hori, eta esan ziguten ere bai, hirugarren diska igual definitu behar dezue nora zoazten. Non nahi dugu jo, ez? Eta zer dan, eta orduan talantza genunez berriz ere biak, eta agertzen daren bezala ordenagailuan posponer. Orduan momentu zola jarraituko dugu, eta... Bueno, gero, guzturako, badakigula disfrutatzen toki guztietan. Hori da, hori ikasi dugu, toki txiki-txikitan jo dugu askotan, handitan ere tokatu zaigu zorionez, eta ikasi dugu, azkenean, jotzea zuenean toki txiki baten oso jende gutxintzako, disfrutatzen ikastezu, eta gero ja orduan, egun handia tokatzen danean, ez? Zaudenean nola toki potente baten, ja hori disfrutatzen zu askoz gehiago, baloratzen duzu. Orduan, bueno, aurrekoan ere egon ginean, Astigarra gana adibidez, areto baten, eta badago hor nik uste sala mota bat dela aretoak, baino barrakin. Bai. Eta horiek dira importanteena. Vale. Barrakin zeba, jendea barran da honean lasaitzeko. Jendea ezberdin dago. Kaina bat eskutan da honean. Bai, jendea ezberdin dago, gehiago besten du. Bai, serio, Lasaia goztaude, bai. Oso ondo funtzionatzen du nik uste olako tartetan. Eta bizitza ozen denean, ez da? Diskan izena. Bai. Zergatik, nondikan atea zu izena? Da, abesti bateko esaldi bat. Eta, bueno, azkenean beti zehatzen gara olako tatik ateratzen izenburuak. Baina, bueno, azkenean hitz egiten du, pixkat mundua, ez? Mundu ero ontaz. Nik uste orain edo zeinek jartzen du teleberria, eta beti dira notizi txarrak, beti dira gerrak, olako historiak, eta bueno, eta gu beti hitz egiten dugula gure kontuetaz, ezin dugu ere ezikusiarena egin. Orduan, bueno, horren inguruan hitz egiten dulako diskaren zati batek bintzat. Bai, eta bada ere bai, esan behar da, Ruper Ordorikari pixka... Ruper Ordorika daka kanta bat, bizitza eder denean, eta ja, txisteak grazia egin zigun, como jartza hitz entzeko bat. Eta, bueno, barri Ruper referente total, eta hola xautzi genuen. Bikain. Bueno, zuek donostiarrak zate, esan desuan bezala diska hemen josten utela, lehendabiziko kantuak, donostiarrak, baina nungo azate zazke, porque donostia ez, berdina, ni amarakoa nao, ni grosekoa nao, ni garrita garri ustezia, te galdetziaten, ni amentzat, ez da? Ba, zehazki gara pixkat nazte bat, gea Paulo eta ni amarakoak, eta gero ditugu Marcos Intxaurrondokoa, Ander hemen aldezarrekoa, eta enara grosekoa, orduan pixka konpaginatzen. Osea, bueno. Ondora mazesate orduan danak, bakoitza oso. Gero baitu gure konplokoa, gure jaiako beak diaz, eta baina, bueno. Gainapagea oso auzokoak bakoitza. Ander da aldezarreko alkatea bezala, eta nik uste ez da, zutan nire txikitatik hor Amara Berrin plazan jolazten, nik uste oso auzokoak. Bai. Bikain. Hornola, lana sekage mamila teatzia horrei, Bai. Betu zan, nik auken dugu jaten mendigan, eta guain lagundu eta hola bilon artien. Oso ondo, bai. Hemen ja balazki goxatzeko eskio, batzu ja, horburua eta piperra, eta hau pixka ja karamelizatzean ian, ungo geha ja, txorixeruakin, da gainuntzeko zaeekin. Oso ondo. Bueno, Aziren bat erori daiteke, ez da? Aziren bat erori daiteke. Ez teke zer gertatzen. Etza grabatu azilak, bale? Etza
Bestela handerrei dituko zigo berriro, Bueno, eta, adibidez, Baskai Erba dakasuenian, taldekoa, ze soziedade tokatzen da, nondik no egite zeate. Askotan hemen ondoan ibilizan geak resalan, eta gero sukaldatzen minimoa. Osa, saiatzen geha beti, edo zehoz eskatzen, edo pizza batzuk iten, edo alo mutxi igual noiz baitetan nik dugu hamburguesan bat, edo... Behin genuen, gafari baten kostilla. Baita, nik indun, de hecho, gatutan pixkat... Baina horrei heldu inbertzio, hori gure nortasunak, pixkate bai, labeak eta dia... Labeak, bai. Nire txokolabezan ikutu Nei horre batzutan, ez dit esango nungo mina, baina bai elkarte batzea juten hau eta ikustek gazte jendia, oza, normalen lehenokoak, batzek gutxinez, batzu isopa, dino. Xolomo vuelta eta patata prejitu batzu janda. Simplia, arrautza prejitu irugilarrekin balin badare. Ez, are agunda, oliasko egin da, esatek, unai ondartza gatea hortako. Bai, berez nahiko nuke, baina ez diot inoiz intentzio gehiagin jarri behar diot. Hobetzen goaz, grozta bete digu. Hori dek, baina, gero ezta jende gehiago ere dakago inguruan lanean gurekin, da, ja zede presentable egin behar da ere, ez? Lehen ginean gu bostak, ite guedu edo zer, eta jazta, baina baldin badator teknikoa ez dakizte, pixkat itxurien behar da. Claro. Bintza kroketa batzuk erosita, amunak indi. Hoi da. De hecho, ingen nafari hortan kroketa batzuk. Katxila, mar. Bueno, batzutan ondo da, denboik ez da honia, baina denbo da honian area junda, zeo ze prestatu la ongi iruan da, donostiarra izan da gainea. Urrengoan etorriko zanea, zuguta. Bai, zera, fitxauko ja zeo ze palatzeko. Hemen ondoa. Hau ze, fitxatze ikena jendia ekipuan, Managerra. Ondo. Bueno, eta zuen, erreferentiak zintzuk izan dira dira musika munduan. Wow. Segun zertan, no? Osa, estilo aldetik edo euskal herri inguruko... Osa, igual euskal musikan izan ditugu referenteak, baino gero ez ditugu musikaltzat hain fidelki edo hain beste jarraitu, baino bai igual ze pausotan o jarreran, hordan bai ditugu referente asko emendikan, eta jo que sea, debiez esate baterako hemen gaudela, eskakeitan musika ez duzter ikusirik, baina bada banda bat oso gertutik jarraitu deguna, gaina gu gazteak izan ginean, zauden behiek supergoian, eta gauzak iteko moduan, bai izan dira referente handi bat. Bai, nik uste, guk musika mota azkenean, ez degunez ere asko definitzen ze egin nahi degun, sikiera, ez, diskoko izango zera hola gauzak esploratzen, diskoko izan entzuten dugu gauza bat, eta baina bai jartzen dugu foko asko, hori, non jo, nola egin gauzak, nola, ez, zehatzea jatorrak ezaten tratatzen jendea jator, eta... Naturaltasun. Eta holako taldeak dira beti gure referenteak, eskakitan nahien artean, bai. Bikain. Egia esan, irudizkatea dituzue, irugarrena izan dago, zemat urtezu azteia martxan? 7 bidean, urrian 7 ingo ditugu. 7 urte ingo dituzue. Lehenengo kontzertutik. Badiala, ja, urte batzuk, Bai. Gazte hasi ginen, baina bintzat... Zemat urtekin hasi zinen, zema dazkazu. Bai, oso bat, nik 17, uste da. 17 Nik 17 zuke 18 orduan. Ez de 18, ez 17, batxillerren gauden, bai. Eta... Baina hain hogeita loin berdi. 17. 16, no? Hogeita bostaldazkazue. Nik deizazpiteko, Hogeita lauin berditugu. Hogeita lauin berditugu aurten. Ni maten oso txarra naiz. Hori, argi garatu da dira, zidotik oso txarra. Eta, hoi zantzan zuen lehen da biziko taldea? Lehen da biziko taldea ja hoi zantzan? Bai, talde gehiotan jo eso. Nik uste denona gainera. Dana juntatu ginean, inoiz probatu ezkenula hori musikan asuntoa, eta... Bueno, juntatu ginean, ingen nola kanta batzuk, 7 kanta uste dizela, eta kontzertu motxo bat ingen. Bueno, segi bilok errazka, eskuo garbitzea. Hemen ja, mamila atea ziogonei. Azalak botako izkigonea organikoa. Mamila, hola, hau ja, hola, golpetxo batzuk eman. Eta, honeire bai. Golpetxo batzuk. Hau, botako ja. Gure fideoara. Vale? Eta, betu, baieta atxu hemen dakazuen, agazue pixkat maile gaina txukundu. Hoi sozianen egin behar da, maile gaina txukunduta, eta txerri gitxarraka. Betu, honek itxura errartzen nahi da, Urrena hau entzazu, behintzat, lagun artean, eta gakutzi zeigun ziren gero. Lau gozakin itxura iteko gutxinez fideua ingo jo, fideua. Baina ez da hortan. Bueno, hemen pixka goxatu. Earra, ingo jo gaurkoan ebai. Piperrautza botatzen deunean beti argi bili berga, bestela erreiteatak. Ja, gero. Piperrautza bota, eskaia bota, pixkat, botako te bai, ja, fideotxuak, pixka prejitu, eta gau ikusiko zu, untxilla, azafra ja, zuzenian salda, eta hori da sekao. Joder.
Etxiok, eskuseik, urrena, Ja, tortilla erresa patata Ondo. Bueno, eta gaur egun puri-purian daudela kolaborazioak eta inalde zuek baten bat. Bai, diskontan sartu dugu azken kantu bezala, gaina diskari izena ematen dion kantua bizitza zen denean. Indegu burutik Iruñakoak diala eta oso jatorrak eta hori. Gaina oso polita izan da, hori dena da laguntasunetik eta ez dugu kolaborazio bat bilatu ez dakin norekin. Izan da lagunak dialako, oso ondo pasatzegulako elkarrekin, baditugu ja urte pare bat erlazio eta hori, sara gontan, sari hauek edo Durangoko azoka edo bestea, aldegunetan beti elkartu izan geha, eta parrandartean eta farrasko. Eta hori, bagenun kantua eta proposa iruditzen zitzaiguna, eta behiek etorri zian, eta behiekin indegu oso gustora. Ze ona. Baten bat badao nahiko zenuten egin da, ez dugu izango deituta esetzik esan dunik, hau baldik gano. Horako bat egon zan, horreko diskotan. Ezin dugu esan, baina diskontan gaina onginen a punto deitzeko, ze gaina Xabik bruterak erraziosun, berotu gainan disko lehun hortan eta parte lasai hortan Ruper Ordorika deitzeko. Baina azkenean, ez gaitu ezagutuko nire koina, eta, bueno, en fin, azkenean... Bueno, Ruper, deialdi bat itiedako. Hemendik, nahi duen guztia Ruperek, honena. Bueno, launak, hementxe, esan bezala, hau martxan dakau. 15 minutuan indadakau. Eta bitartian jungo geha, Sidernaut. Ikusiko zue, ze proiektu berezila, zaharduakin hasizan, garagarduakin, eta guain konbutxa iteu, gauza mordoa, guazen ikastea. Aupa Joseba, Charlie Gesterea naiz, eta hemen gaude Eletxe baserrian, Bedaion, eta Sidernaut proiektue zertan datzan erakutsiko izut. Hemen aztegea duela 30 bat urte sagardua egiten, era tradizionalean, eta bueno, duela 15 bat urte hola hasi nintzen garagardo artisaua egiten etxen. Eta hortxe, probatan, hobi moduan, ez? Eta bueno, Sidernaut gutxira bera orduan jaiotzea, ez? Bi mundua ikustartzeiteu, garagardoa eta sagardoa, eta duela urte batzuk, aztegea konbutxan mundu esploratzen, etxen aztegea konbutxa edaten, eta lortze deu eskobi bat, dala konbutxa ama bat. Eta aztegea baserrin konbutxa egiten, etxeko konsumoa asetzeko. Hasieran tea eta konbutxa klasikoa, te berdea, te beltza. Konbutxa bat azkenen da te hartzitu bat. Sagardaren kasuan sagartzumuk dake azukrea, eta guk ite deuna konbutxarekin da te batei azukrea gehitu. Eta gero fermentazio bat albidetu konbutxa ama batekin. Konbutxan gertatzen dana da, lehenik eta behin egoten da hartzidura alkoholikoa, fermentazio alkoholikoa, eta gero bigarrenik fermentazio azetikoa. Bakterio azetikok itegue alkohola jan. Eta orduan, alkohol mail baxuko edarik die, normalen 100 azpitik egoten die. Denborarekin, aztegea pixkat ikertzen nola tea ordeztu, ez? Da aztegea bertako landareekin frogak egiten. Sagarrondo nostoa eta horrelako landarekin. Azkenen bertan daude, ez die kanpotik ekarri behar, eta hortan saiatzen egea, ez? Bertako produktokin lan aitea. Azkenen pixkat leno hobi ezana, ez? Oain bai eman diola forma profesionalgo bat, ez? Eta puntu horta aiatu ginen, ze, behin nola lagun arten, ama jatetxekokin, gastatu genuen porrun kefir ura, eta hor eman genuen pausoa pixkat profesionaltzeko. Eta guain erakutsiko dizue zer nolako edariak egiten ditugun. Hau adibidez da, sagardo natural bat. Honekin hasi ginen eta 6 dugu egiten. Bedaioko sagarra du, gure sastien bildutakoa, eta modu tradizionalen inda dago. Bertan estutze dugu sagarra, bertan hartzitze dugu moztioa, eta bertan botila erratze dugu. Eta bestalde batetik ite dugu kefir ur bat, kasu honetan ite dugu ama jatetxekin kolaborazio bat. Kasu honetan da, porru kefirra. Darama gure baratzako porrua, ite dugu hilabetez edo hartzitu, eta gero kefirrudetan dry hopping moduko bat. Dala, 24 orduz porrua utzi kefirrudak zapore hartzeko. Gero botila datze deu, hartzidura bukatu baino lehen, karbonikoa botilan bertan txertatzeko. Eta edarie nahiko berezi da, ze porru hartzitutako hartzeu zapore oso potentea, eta bai sudurren dala potentea, baina edateko garaian da soda moduko bat, gasosa estilokoa. Orduan, kontraste hori oso kuriosoa gehitzen da.
Eta kasu honetan dakeu garagardo bat zapore duna. Abia, jengibrea eta limarekin. Nire kapritxo bat izan zen, eta bueno, garagardo gehi batzuk laguna dazkat eta kolaborazio bat genuen. Beraien garagardotegien enlatatu genuen, eta da, bueno, desberdin bat. Bai kasu honetan eta bai ekoizpen guztitan, etiketa guk egiteu. Guk diseinatze egiteu, badu beti antzekotasun bat ola planeta o kosmosan ingurun, hori bada gure zeinu bat. Eta kasu honetan, konbutxa bada, ezti konbutxa bat. Erabiltze deu balerdipeko nestie eta azukra ordezkatze deu. Eta te berde bat, te ekologikoa. Eta kasu honetan, da jar konbutxa bat, matxarekin egindako jar konbutxa bat. Kasu honetan, Oxier Bastegi eta lagunak pasazigun matxa, beak erabilizuna ardua egiteko, eta egin genuen konbutxa bat. Zergatik jar konbutxa, alkohol maila beste baino handiko dalako. Hau ibiliko da, 1,4 inguru hortan. Eta jarraian, egingo dugu bertan ekoizteiteun edaritako bat. Kasu honetan ingo duguna da, elderlore edari bat. Hau da, konbutxa bat. Darama, intxusalorea eta tetxuri bat. Intxusalorea da, hemen kolore basati bat esan dezagun, oso aromatikoa dana. Aukeratu deu tetxuri bat, ez estaltzeko loreen usaiak eta lurrinak. Eta prozesua nahiko senzilloa da. Ite duna da, ude berotzen jarri, botaniko landare gehitu, eta 85 gradu taiatzenen 10 minutuz utzi, eta gero, oztutzen hasten danen, intxusalora gehituko dugu. Behin, bere denbora pasata gero, ingo dugu, azukren astu. Ondo desegiten danen, oztutzen utziko dugu, eta gehituko dugu konbutxa ama, azidura albidetzeko. Hemen daude legamik eta bakteriok. Legamik ingo duna da azukroi jan, eta alkohola bihurtuko du. Eta zeobia. Eta behin alkoholoi bihurtuta dakeunen, bakteriok ingo bigarren lana. Dala alkoholoi azido azetiko bihurtu. Eta lortzen dena da alkohol gutxiko edari bat. Eta botellan sartu. Horrela, gure edarie, 30 bueltan, egongo aia karbonatatuta edateko modun. Prest. Bueno, Joseba, hause da gaur indeun edarie. Unen baten bedaio aldea atortzen bazea, bakizu nun gauden. Hau edo beste probatuko dugu. Ondo izan? Haupa, Charlie, artista hutza aiz, eta betu, beti zeizkit iristen, gauzak, baina hemen zegau, freskatzen, ike garritako konbutxa. Eta, geho, honekin batea emango zio, ez da? Aukera okiko jau daztatzeko. Nik ez di sekula probauz, poratu alde ze konbutxa sekula. Nik ez, entzun bai, baina probatu. Nik ere ez. Gaurtik aurrera ezingo jagori esan, Eskerrik asko, bezarkada bat eta jarraitu olako gauza txukuna egiten. Gurian iteko bakizu hemen zua betu. Ikusten ez jola behotzeit. Orduan, txaka eta txaka. 2 minuturo vuelta txaka eman, eta orduan guzti zingo paella. Normalien bakizu hau paella baten zua guztien ematen dionian, per bikain egiten da. Bueno, hemen, bi gauzain behar ditugu. Horburuiek, zuritu, xerratu, irineti pasa eta prejitu. Eta bestetikan, hemen, bitako zenek emate jone mahaua jo beto. Bateria. Bateria gorez etorri. Abeslari baino, gitarra beto. Venga. Beizak, hau egin goituken nahi. Aurrein berek, honekin papilla bat. Ja biguna zeudek, ikusten dek? Bigun zeudek. Papilla bat sortzen dekenian, gaina gatzal hori pixkatekin, hola, frikzio pixkatekin errexak goiten dela. Papilla hori sortzen dekenian, gero jungo gaituk, olioa botatzen txorrota dakada. Bez, alioli bada, olio. Batzoia eta olioa. Ez daga beste zer, gatza puntua bai, sositetzeko gustatzen biltzen. Baina gu normalien guen, oituta gauden aliolila hartzia, dia maionesa baratzu diduna. Egor benetako ingo jau. Eta gaina ez dia guain pikantia ingo, egozita eta. Venga, ire kontu, horrena papillatxo batin horrekin, eta geho olio botatzen joan. Eta zu, behitu, horburua garbituko zu, eta nik bestia. Sekula garbitu zu horburua? Ez. Erresa da, behitu, Zer, lehenengo kapak endu behar da baketzetik? Behitu, bat baino gehiago, oso fibratxo izaten dek, Egia esan askotan emateko gehiagik botatzea baino, geho untxilla jateko ondo etortzea. Organiko eukitzia. Hemen ingo dukena, sustarra moztu, puntare moztu iten dugu horrela, eta hemen iten dekena dek, beza, ikusten dek hauen nola fibratxo ikusten dian? Bai. Boneaino kendu, ia txurillago bat hartzen dan arte, eta hori horiek utzi eta kanpoko geruzak kendu, bale? Venga, niko nire berdina ingo ziot, eta gero ite jauna dek. Moztu horrela, txak, goiti bera, eta irineti pasa, eta prejitu.
Ez da okuidukan, egarra gatukoa. Erre. Sekula jandezue, egozi gabeko urburua? Konstienteki ez. Ez. Agian bai, baina jakin gabe. Prigiu, eta patata prigitu bezala, keina ikusiko zuen, poli-polita gelditzea. Hola, trrak. Dana, goztoka ateatzen diagoraka, eta dotore gatzea. Ani guzti bai ez jandu da lordun. Bai, ez da? Jarrin die, ez da? Zio soziaden ez zuzo prestatu. Ez, oida. Bueno, hemen, hau beru dakau. Hau zatia batzetik enduko jotere, ez? Hau betu, nik itezoten egin. Txustarran parte? Txustarran parte hau, hola kentzezio. Bale, baina Fiskat. Bai, eta guain, horrela, bat, bi, 3 zati alde batea eta 3 bestea. Vale, 6 zatitan iten dezu. Botako jotia oliba? Oso ondo. Horri guain, behitu, a ber, nola da un papillatxo hori. Vale, behitu, frikzio eintzak. Vale. Papilla, hola. Ra, mortero inberda, frikzioa, dana papillatxoa. Fibra hori dana gondo zanpatu, eta fibra ikan ez gelditzea. Goitik bera, zanpatu, eta gero frikzioa. Goitik bera, zanpatu, soinu ez behikiten, ezago, frikzioa egiten, vale? Ema jo geurra, pixka gehiago intzan papilla. Vale, oso ondo. Hau bero dakau, irine jarriko dugu hemen, berta botatzeko, eta hemen dipasa eta pregitu, beste higa. Perfecto. Bueno, eta zuek, gaur egun musikari basekiat, talde baten baino gehiago ibiltze zatela askotan, ez da? Zuen kasu hola da, o bakarrik mugan ibiltzate? Gu orokorrean muganen bakarrik, bai egon dia bateria hande reonda txarangan baten eta baino puntualki. Bai. Eta gainontzeko, bueno, egin genuen bere garaian estizio bat. Ez zuten egin. Garai baten egin genuen, dola urte. Saiakera bat. Bueno, deskartatzen zizkiguten kantuak, jarri genituen beste talde baten, hola... Beste talde baten. Libre egon denetan, jotze genuen horrekin, bueno. Eta baina kantuak ez ditugu deskartatzen, Hori da, hasi Dana aurrea. Ibilbidea Dana momentuz mugatu da. Salseroak baga, orduan azkenen beti dago eskusan bat, kontzertu txikiren bat emateko non baiten, edo auzoan, edo lako zerbait. Orduan, bueno, saltxatan bai, eskotan. Bikain. Bueno, hemen, betu, guain, bota jok, Pablo, bea, itentziak enean, trrrak. Eta orduan, hori inberdek, desagertu arte. Ligatu inberdek. Tak? Desagertzen danean, botako desagertzen danean, berrio, frikzioa, vuelta, masatxo, eta desagertzen danean, trrrak, beste txorrota. Perfecto. Potolo gelditu arte, bale? Gehiagi pasa arte, gabeza, bestelak egon moztu itea. Oia botatzeko, ez? Bale, hau batekin nahiko izango dugu. Hori bai, bera bota, organikoa. Eta hau ikusiko zuen xelebriak geldituko dian, Hola, prejituta politak. Ateako eten bendigan. Eta hau ez da zuen ogibidea, edontaz bizizate. Zein da zuen ogibidea? Ni irakaslea naiz. Bai. Oain ikasten ere, ordezkapenetan eta bar, bueltaka, eta Joseba... Bai, ni fisioterapeuta. Vale. Fisioa. Hori da. Vale. Eta bueno, gero Marko... Entrenamentu eta, osea, kontzertatako, Joseba, hemengo mina zeka. Ez duiten. Ez egiten, Ez eskaste maldin bazea ja gero irekitzezu bate bat gero iduztaia dala izeko. Oso zaila. Denai ez ez. Bai, vale. Eta nundaka, kontsulta dakako, lan egiten dek, Ez lan egite besotoki batzutan, bai. Vale, osea, jutea izlekuta eta han ematen degire zerbitzua. Ez dure bai gertatuko zaizu, no? Ja etorriko izela gafalduko dugu zukitezuna. Gure afari etorriko da, no? Ez gutxi. Bai, gure urrengo farian ondo gehatu bergea zuri esker, Claro, un kabingo dugu ya. Zaintiratu alimoseka dadea jungona. Elkarlan bat da hor, bai. Elkarlan bat. Ondo. Bueno, eta irakasle, zerren irakaslea zehazte azki? Lehen hezkuntza umena. Bueno, tokatzean, mate euskera, tokatzean. Nik bai musika espezializazioa inola. Vale. Baina, ja, listo. Bai, taka. Baina, bueno, hain hori, azten, egon baten ikastola batean, bestean, dalitzen nauten tokitara, bani joa, orain goz. Ondo. Deitu. Horren promo ere egin gara. Buru belarri gungoa, Pablo, gusto asko, ez da? Bai, seguro. Hau, hemen, itzen, erreportaiako 5 minutu eta goen beste 6-8 minutu guaz. Kuste zue, hauek, azten dienien nola tenteka jartzen. Kuste zuen nola dabe batzu tenteka jartzen? Bai. Tak, hori tenteka jartzen azten dienien, da, lehortzen nahi dela, eta puntxak gogortzen hasi dira, gogortzen. Bere puntxo harrapatzen, eta hau hemen minutu baten indadak hau. Vale, hoi prajitu ditugu, lau bat, dotore jartzeko. Eta hori, guandik angaio, Bai, tak, eta venga, beste vuelta bat, venga. Bueno, orduan, jendea izateko, nondik noa hebiliko esatea, hemendik aurre, hau da hontan, nondak azue kontzertun bat, hola, berezila, hola. Zarautzen dakau bat... Zarautzen? Zarautzen, bai. Uztailaren lauean, uste, akustikoan, ezin gara dana jozeko txikia da. Baina, bertare, uztailaren lauean, bai, herrikoan, hengo beha. Eta gero ja, bueno, hendik gauzak izten gabiltza, ateako du kartela horrela goz, ezak ezkit buruz, egia esan. Bueno, nundik ikusiko dugu, muga jarri. Hori, Instagramen,
Nona, weba? Mugantaldea. Mugantaldea.com. Eta mugantaldea.com da gure weba, ere? Bueno, azkenean, han eta hemen, agertuko da. Ezin be. Bueno, lagunak, hemen txe, ingo deuna da, betu. Egurra batea, mai gainen jarri, eta presentazioa egin behar dio. Vale. Hau, listo daka. Horrela, xe? Alioli puntxu batzuk jarriko dituzu, nahi desun lekuan aragi gainean, vale? Vale, nik. Eldu, zure kontu, karo, zuzea gaur aliolian maizua, beto, Vale, hau oso ondo ziok, perfecto. Eman jokor pixka, jarri puntxu batutan. Zino, behitu gaina gaur eskaia ze polita daun, loratuta. Hori da. Nahi zuen probatu gaur da hon? Bai, hombre, no sé. Usaila hona, daka. Usaila jarra, uki berdu, Eta ez da, oso pikante, Nire probatu nahi dut. Hauzemusko agatu zaigon. Emate bain beste batzuekin pikante egon berdula. Baina nola egosita da hon. Oso goxua da. Kriston goxua ziok. Bai. Peligrosu, getxegi jateko. Bai, joder. Osa hona, ez da? Urrengoan kostilla hausten bazu, alioli jazu egin bentsat, Bai, seguro. Beste haueke olaxe jarriko ditugu. Baitu, zehor buru politak gatu zaizkio. Lagunak, eskerrik asko horreoteatik, eta zue bikote, mi esker etortzeatik, eta diska berriakin etortzeatik. Jarraitu goxatzen eta goxatu arazten. Mi esker. Apa Joseba, apa Pablo. Agur lagunak, hemen txegelitzak, gaur egun ikusita. Earra, pidua jan berdeguna.